Hementxe gaude Orilloko arraunketa elkartean Edorta deantarekin. Epa, Edorta, egunon. Eixo, egunon. Baina, zu tolosarra izatez, ez? Eta zea da tolosarra bat Orillon? Bueno, federazio, kirol egokitun federaziotikan, Donostikoa, eman ziguten aukera honea etortzeko, entrenamenduk eta pixka begiratzea nola arraunketa nola ebiltze ginen, horren bidez, jantzien hemen enbarkazio batzuk lortzen eta hemen gaude, horregatik. Probatzeatik hasi zinen. Bai, dena pixka joko bezala hasi izan, da berez. Jokoz hasi izan, da bera ze mailara aiatu gara, hori da politxena, nola hasi ginen da nola gauden orain. Hori da, ze olimpiadatara zoaz? Bai, ala saiatu nahiz ni aurten entrenamendutan olimpiada zailkatzeko, eta, premio hori, jaso dugu. Eta ze asmokin zoazte olimpiadetara? Aurten munduko seigarrenak gehiatu geha, pixka sensazio pixka bat ere gehiago ematea zegoela, da, olimpiadetan bai seigarrenak gehatzen bana guen firmatuko nuke, gehatzea, da hori. Bintzat ondo pasatzea eta esperientzia berria ikustea, eta alde guztina ingo du, baina seigarrengo postuare bai firmatuko nuke orain. Eta zuri arraunak zer ematen dizu? Arraunan, niri beti itxasoa eta ura beti gustatu zait, ez? Hasi ginenetik handea, uran egotea eta sensazio oso politak dira, ez? Gero, arraunketan ibiltzeare, psikikoki eta psikologikoki, gorputzare bai, garbia eta alaitzu eta ematen dizun sensazio hori zerbait positiboa ateatzezula, hortikan. Oso ondo. Eta arraunaz gain beste zerbait itentzu? Bai, ibiltzegea zubietan, Usurbilko pilota elkartekin, asteartero entrenatzen dugu palan, eta batzutan txapelketan bat egiten dugu, baina hemen pala kirol hori Gipuzkoan bakarrik existitzen da Euskal Herrian, da aukera gutxi dauka, kompetizioak eta kanpeonatok egiteko. Eta gero, padelean ebai ibili naiz, Madriden torneo batzuk atea dira, eta kirol horietan ebai gustora, baina ez da behar horren beste saiatzea arraunketa bezala, ez? Dira kirolak pixka bat maz laitz. Zer daka arraunak? Arrauna, enbarkazioa mugitzeko indar asko behar da. Indar asko eta entrenamendu asko. Ez da beste kirolak bezala, arnaz hartzeko rekuperazioak eta hori desberdina dira. Arraunketan nire entrenamenduak oso gorra dira, gimnasioare bai pesak eta asko landu behar dira, eta nire enbarkazioan hori, ni bakarrik ibiltzen ez arraunketan, eta hori ez baduzu ematen, enbarkazioa ez dihoa. Ordan zer da, erronka handiagoa? Bai. Beste kiroletan, igual egun txarra ukitzen bazu, palane, saiatzea dejadak iten, o beste gauza egiten, baina arraunketan ez dago eskusarik, ez baduzu ematen ez dihoa. Oso kirol oso gorra. Bale, oso ondo. Eskerrik asko Edorta, eta sorte hon olimpiadetan, ia 6. edo aurrerago gelditzen zan, seguro baietz. Venga, eskerrik asko.